Kafkaren itzultzailea. Ez dago ezer hoberik eskulangintza soil, ukigarri, erabilgarri hori baino. Zurgintzaz gainera, lehendik ibilia naiz nekazaritzan eta lorezantzan. Guzti hau, ene bulegoko zerbitzuak baino baliotsu eta atseginago da. Itxuraz. Baina egia esanez, norbera bakartiago dago, horregatik ez da bestek baino zoriontsuago. Benetan, lan intelektualak gizona giza komunitatetik kanporatzen du. Eskulanak aldiz, beste gizonengana eramaten du. Hemengo lanpostu hau ez dezulagako ba. Zergatik ez? Palestinara joateko baino beste deseorik ez daukat, nekazari edo eskulangile. Aipua Gustav Hanutzen elkarrizketak Kafkarekin liburutik aterata dago, Xaguxarra aldizkariaren bigarren alean itzulita agertu zeneran. Historia honen hasiera Ernst P. adizkideak kontatu zidan, duela hainbat urte. Isilpean gordetzeko eskatu zidan eta hala egin dut txintxo gaur arte. Baina igarotako lenboraren luzeak alde batetik, eta haren osasunari buruz iritsi zaizkidan azken berriek, bestetik, nire hitza apurtzera bultzatu naute. Hein batean apurtzera, gehituko nuke. Xehetasun garrantzitsu batzuk, nire adizkidearen abizen osoa kasu, ez didalako ezagutzera emango. Eta azken batean, kontu bat, edozein kontu, hau bezalako ipuin liburu batean argitaratzea, eta euskaraz gainera, ilunpean gordetzea delako kasik. Gutxieneko zuhurtasuna mantentzea, ordea, beharrezkoa dela pentsatzen dut, oraingoz bederen. Ezagutu nuenean, etorkizun handiko ikerlari gaztea zen Ernst. Filologia germaniarrean ez ezik, hizkuntza semitikoetan ere aditua, eta hebreera bikain menderatzen zuena. Ni bezala, 1960ko hamarkadan jaioa, holokaustoak eragindako erru sentimenduak kultura juduaren azterketara eta baita harekiko maitasuna ere bultzatutako Alemaniar horietakoa zen. Uste baina zabalduaga dagoen espeziea bide batez esan da. Izan ere, horrela ezagutu nuen Ernst, sefardien literaturari buruzko kongresu batera lagundu nuenean nire emaztegaia, Toledora, handik baitzegileen gizona, koplazar batzuetako hebreerazko maileguen inguruko komunikazio bat aurkezten. Saioen osteko afarietan adizkidetu, eta berandu arte geratu ginen gau batean, kongresuko azkena okerezpanago, kontatu zidan istorioa. Alkazar inguruko txabiske batean biok bakarrik geratu ginelarik gin tonikak lagun. Garai hartan ez zegoen oraindik obsesionatuta gaiarekin, eta ere distantzia ironiko pitin batekin hartzen zuela esango nuke. Naiz eta irudipena daukadan hartan sinisten hasia zegoela jada. Aurreko udan gertatu zitzaion kontatu zidanez. Tel Avivetik hurbil zegoen kibutz batera urtebete pasatzera joan zen Ernst, bere hebreera hobetzera eta ezkertiarra izanik, esperientzia pseudosozialista hura interesatzen zitzaiolako oro bat. Osloko bake akordioen garaia zen, eta eskualdea nahiko lasai zegoen une haietan. Ez zidan egonaldiari buruzko xehetasun handirik eman. Baina oro har, desengainua hartu zuelako inpresioa eman zidan, kibutzaren antolaketari buruz azaldu zizkidan apurrak ez baitzitzezkidan bereziki positiboak iruditu. Ernstek bere beste istorio bat kontatu nahi zidan, ordea. Bertan ezagutu zuen Aaron S. zaharrarekin zerikusia zuena hain zuzen ere. Aaron hura kibutznik erretiratua zen, baina laguntzen aritzen zena oraindik indarrek permititzen zioten heinean, eta oroz gainetik kibutzaren memoria mantentzen saiatzen zena nolabait. Bertakoek nahiko kasu gutxi egiten zioten arren, Ernstek aitortu zidan bezala. Hilabete gutxiren buruan,
adiskide minak bihurtu ziren biak. Aron, 1938an iritsi omen zen hara gurasoekin, Europatik iesi, 12 urte eskaz zituelarik, eta ordurako kibutza, Palestinako zaharrenetariko bat beraz, indar betean ari zen. Aronek gehien maite zuen etxaldeko txokoa sagardi bat zen. Duna bat zuen ondoan zabaltzen zena eta haren itzalpean elkartzen zen maiz Ernstekin lanaldia amaitzean. Bertan aritzen ziren kontu-kontari zigarro batzuk errebitartean. Zer esanik ez, Aronek ez zion berehala azaldu istorioa. Ernsten egonaldia kibutzean amaitzear zegoen, lekura Kafkaren sagardia zela aipatu zionean. Hala deitu izan diot nik behintzat, betidanik, gehitu zuen Aronek. Kafkaren sagardia, galdetu zion Ernstek. Haren omenez jarri altzen ioten izena, enekien haren obraren miresle zinetenik. Ez da hori, erantzun Aronek. Eta une horretan konturatu zen Ernst zarrak intentzio osoa zartua zuela ahotan gaia. Kafkak berak landatu zuelako dauka izen hori. Ura gogoan duen bakarra nine izen arren, kibutzean. Ernstek, jakina, sinez gogor jardetsi zion. Enekien Kafka Palestinarako bidaia egitera iritsi zenik batekin. Ondo baitzekien sionismoarekin jolasean ibili zen garaian, idazleak bertara joateko plan ez bereziki errealistak egin zituela, eta elkarrekin oporretan abiatzeko proposamena egin ziola, erdi brometan, Felix Bauer bere lehenengo andregaiari, ezagutu ziren egunean bertan. Bada bidaia hura egitera iritsi zen, eta ez hori bakarrik. Hemen pasatu zituen bere bizitzako azkeneko urteak, eta bertan dago lurperatuta, sagarrondo horren azpian hain justu. Aitortu zion Aronek, arrea ontzekaten zuaitz adabegitsu bat seinalatuz. Ernstek barrealgaraka asteko bulkada sentitu zuen segundu 10 batez, baina Aronen begiradak halakorik egiteko asmo guztiak zapuztu zizkion bapatean. Baina, ez da posible, Aron. Mundu guztiak daki Viena inguruko erietxe batean hiltzela Kafka, tuberkulosiak jota, Dora Diamant bere azkeneko neska lagunaren besoetan, edo Robert Klopstock medikuntza ikasle gaztearenean, bertsio guztiak ez datoz bat puntu horretan, egin zion arrapostu Aronek. Ez altzaitzu bizia iruditzen, bizitza horren ondo ezagutzen den Kafka bezalako egile baten biografian horrelako nahasmena egotea, zertan eta bere azkeneko hatxa eman zuen zirkustantzien inguruan. Horretan, arrazoia eman behar zion Ernstek, ondo baitzekien Kafkaren bizitza ia egunez egun jarraitu aldela, literaturaren historiako idazle ikertuenetako bat den neurrian. Ez. Kafka Palestinara etorri, sagardia landatu, eta aurrera atera zuen 1920ko hamarkadaren amaieran, eta kibutz honetan hiltzen 1954an, 71 urte zituelarik. Ni mutiko bat nintzen artean eta guztia kontatu zidan hementxe, eserita gauden leku honetan bertan. Ernstek, jakina, ez zuen berehalakoan sinetsi. Baina azkeneko hilabetetan ikusi eta entzundakoagatik, are sinez gaitzagoa egiten zitzaion ura guztia Aronen txantxa bat izatea, eta argudioekin saiatu zen zarraren baieztepenei aurre egiten. Baina, Aron, ez garela Elvis Presley edo Walt Disney zari, edo modu zalantzagarriraen batean hil ondoren han eta hemen ikusi omen dituzten pertsonaia hoietako edo zeinez. Tuberkulosiaz eri zegoen norbaitez baizik. Garai hartan hilgarria zen gaixotasun batez. 1950ko hamarkadara arte etzen erremedio eraginkorrik topatu. Hala da, bai, erantzun zion kibutznik erretiratuak.
Baina horren larrei egon izan ez balitz, zer? 1917an diagnostikatu zioten lehenengoz tuberkulosia, eta 1924an hil omen zen, prozesu bizkor baten ostean. Bizkorregia, akaso? Garai hartan bazeuden bideak gaixotasunaren areagotzea gelditzeko gutxienez, hala nola bidetiketako hiloaren estekatzea edo neumonektomia. Imaginatzen dut irakurria izango duzula mendi magikoa, ezta? Eta bestalde, ziur nago hemengoa bezalako giro batek egingo ziola haren biriken osasunari, bizitza beste 20 urtez luzatzen laguntzeraino, adibidez. Dena dela, bada beste posibilitate bat. Eta guztia komedia bat izan balitz, gaixotasunarena esan nahi dut. Kafkak, medikuak ezagutzen zituen Pragan, lan istripuen arloko aseguru konpainia batean baitzegoen enplegatuta, ez zuen oztopo ondirik izango ziurtagiriren bat lortzeko. Tuberkulisia baino bideo berik ezin aurkitu bere heriotza simulatzeko. Azken batean, guztiz sinesgarria zen, zeraman bizitza kontutan hartuta. Naturista zen eta gutxi jaten zuen, pasteurizatu gabeko esnea erruz edaten zuen, lo gutxi egiten zuen. Hautagai perfektua zen tuberkulosiarentzat, zeina ez dezagun ahaztu oso gaixotasun literarioa zen. Ja, eta Kafkak hori guztia aitortu zizun noski. Moztu zion Ernstek une horretan murrikaso doinua saiestu ezinik. Ez zidan sekula bere gaixotasun erreal edo irudimeneko ez hitz egin. Garai hartan ni gaztetxo bat besterik ez nintzen gainera. Ondoren joan nintzen hari muturrak lotzen, Kafkari buruz irakurtzen nuen heinean. Gogoan hartu, Ernst adiskidea, zein ondo etorri zitzaion Kafkari gaixotasuna Felizerekiko bere bigarren eskonitza usteko. Aitaren gandik independizatzera zijoan, erabakia hartuta omen zeukan literaturatik bizitzen saiatzeko. Berlingo emakume praktiko eta zentzudunarekin eskontzeko hitza behin betiko emana zuen. Eta une horretantxe, tuberkulosia. Bertigoa eragiten zioten konpromisoiekin guztienekin apurtzeko ezin aproposago iritsia. Kurt Wolf ere editoriari eskutiz batean oitortu zion bezala, gaixotasuna lasaitu ederra izan zaitia. Eta antzeko zerbait, Max Brod adiskideari. Askatasuna, ororen gaietik askatasuna. Zuk ez duzu ondo ulertzen, Max. Baina agian nik neuk ere ez dut ulertzen guztiz, ez baitago gauza horiek ulertzeko modurik, ez dagoelako perspektibarik. Edonola ere, gaurkoz tuberkulosiaren aurrean portatzen ari naiz, amaren gonatik tiratzen duen umearen antzera. Batzuetan iruditzen zait nire burmuina eta nire birikak ados jarri direla nik jakin gabe. Edonola ere gaixotasuna benetakoa izan ala ez, zaila da jakitea zein puntuteraino zen zehatza Kafkaren plana 1917an Felizerekin beretirako apurtu zuenean. Nik esango nuke, baina susmoa besterik ez da, hasieran ez zuela guztiz pentsatuta, improvisatzen joan zela, 1924an desagertzeko erabakia hartu zuen arte. 1917 ondoren urteak, izan ere, oso mugituak izan ziren Kafkarentzat. Beste 3 neskalagon izan zituen nahiko tarte laburrean, dexente bidaiatu zuen, tuberkulosoentzako erietxetara bai, baina baita Bohemiako Landa aldera ere, eta Bienara, Baltiko aldera, Berlinera. 3 liburu argitaratu zituen, gosearen artista barne, zeinaren probak zuzentzera iritsi baitzen zendu horretik. Gaztelua bezalako obra erraldoia erredaktatzen hasi zen. Nekez pentsa daiteke, aktibitate horrekin guztiarekin, mundua eta literatura bera abandonatzeko erabakia hasieratik hartua zuenik. Hori baitzen niri azaldu zidana, hitz horiekin, sagardi honetan bertan, 1940ko hamarkadaren hasieran. Ez, nik uste dut urte horietako atzera aurrera horiek guztiak izan zirela, hain zuzen ere, plana osatzera eraman zutenak, 1924ko heriotzaren antzezpenarekin alegia.
Baina zergatik, galdetu zuen Ernstek. Esateko zeukan guztia esan da zeukalako da. Ez da hain arraroa idazlen artean, ez duz uste? Isiltasunaren, ezetzaren literaturara iristea azken finean. Elitzateke lehenengo kasua izango. Gogoratu Rimbaud adibidez. Kafkak bazekien, bizirik segituz gero, literatura atzetik jazarriko zitzaiola, bere eskakizun aspiratzaile guztiekin, eta ezin izango ziola bestela ies egin. Ez literaturari, ez da Max Brod astun horri ere. Bide batez esan da, jokaldi bikaina burutu zuen Brodekin, Kafkak ondo baino hobeto zekien Brodi bere paper guztiak erretzeko eskatzea zela ordura arteko bere obraren ieskortasunari ate bat irekitzeko biderik behinena. Barra egiten zuen hori kontatzen zidanean eta azken finean literatura abandonatu nahi bazuen ere, horrek ez du esan nahi, bere autoexigentzia maila ezaguna gora bera, arro etzegoenik ordura arte idatzi zituen gauza batzuez. Eta esaltzen sekula Brodekin elkartu ura Israelera etorri zenean. Horrek egiten zion grazia gehiena. Hortxe bertan zegoela, Tel Aviven, beraren obra osoen edizioa prestatzen, berak kibutzean lanean ziharduen bitartean. Ironia oso gogoko zuen Kafkak. Edo nola ere, Brod kibutzetik agertu izan balitz ere, gertatu etzena bestalde, ez dut uste Kafka ezagutuko zukeenik. Beltzaran zegoen garai hartan eta kilo on batzuk hartuta. Dena dela, saiatu zen Ernst, nekez lortuko zuen Kafkak alako jukutria bat aurrera ateratzea berak bakarrik, bat ere laguntzari gabe, norbaitek jakin behar zuen derrigorrez. Eta onartuko didazu Kafka baserritarraren irudia, sagardi bat zaintzen, zaila dela sinesten. Ados. Ziur nago norbaitekin aritu zela azpilanetan bere plana burutzeko, isilik egoten jakin zuen norbait. Niri ez zidan tutik esan, baina apustu ingo nuke Milena Jesenka izan zela, 1920ko hamarkadaren hasieran izan zuen nobia. Irudipena daukat amaieran bere ondoan egon ziren gazteak, Robert Klopstock eta Dora Diamond eta gaixoa engainatu egin zituela, eta guztiz irentzi zutela heriotsarena. Felizerekin hautsi ondoren, Kafkak ezagutu zuen pertsonarik ausartena eta ziurrena zalantzarik gabe Milena izan zen. Badakizu itzulpengintza dela medio maitemindu zirela nolabait esateko. Eta horrek bide nabar, gero eskatu behar dizudan kontua gogorarazten dit. Baina ez ditzagun gertaerak aurreratu. Irakurri aldituzu eskutitzak Milenari, ez? Milena burgesia txekiarreko alaba zen. Ikasketa sendoak egin zituen aurreneko emakumeen belaunaldikoa, eta zalaparte eta eskandalu desente sortutakoa gerla handiaren osteko Praga hartan. Ipuin batzuk itzultzeko asmoa agertu zion Kafkari, eta horrelaxe hasi zen haien arteko harreman ekaiztsua. Ekaiztsua diot, txekiarra izateaz gain eta ez judua, arazo bat Kafkaren familiarentzat, garai hartan ezkonduta zegoelako Milena, gauzak bat ere errazten ez zituen zerbait. Elkartu ziren uneteko bat gogoratuz, honako hau idatzi zuen Milenak esanguratxeki. Elkarrekin egon garen 4 egunotan, ez dugu inolako aleginik egin behar izan, simple eta argia izan zen dena. Haren gaixotasuna hotzeri txiki bat iruditu zitzaigun. Hotzeri txiki bat, jabetzen altzara. Edozein modutan ere, gure izan zen Kafkaren testu bat beste hizkuntza batera itzuli zen aurreneko aldia. Etorriko ziren guztien aitzindaria, eta haien artekoa bizkora amaitu zen arren, adiskidetasuna mantendu zuten. Gero, Kafka hil ondoren, Partido Komunistan ibili zen Milena, eta naziek Txekoslovakia inbaditu eta juduen aurkako jazarpena hasi zenean, berokian Daviden izarra josita ibiltzen hasi zen, bera judua etzen arren. Ravensbrückeko konzentrazio eremuan hiltzen, Kafka hemen hiltzen urte berean.
Honekin esan nahi dizut erabakimen handiko emakumea zela, eta nintzatekela harrituko bera izatea Kafkari laguntza eskaini ziola desagertzeko bere plana eratzean. Urte batzuk geroago behintzat, Kafka bere baitan bizirik jarraitzen zuela errapikatzen zion Milenak entzun nahi zion edo zeini. Tira, Aron, utzi amaitzen. Kafka baserritarrari dagokionez, etzen nuken zertan asaldatu, Ernst. Lan bikaina egin zuen Sagardiarekin. Hemengo haizeekin, itsasotik datozenekin batik bat, ez zen bat ere erraza izango aurrera ateratzea. Ondoren, Sagardi desente errotu dira ingurumari hauetan, baina Kafkarena izan zen aurrenekoa, horretaz ziur egon zaitezke. Ondo ezaguna da, doktrina naturistei jarraiki, Kafkak interes berezia izan zuela nekazaritzan, eta lorezaintzako zenbait ikastaro hartu zituela Troiako Pomologia Institutuan, Pragan bertan. Garai batean, Otla arrebari laguntza handi eman zion, hark ziuraun ezarri zuen etxaldea aurrera ateratzeko, bien aitaren haserrerako. Ernst, eszeptizismoa mantentzen saiatzen zen arren, trabatuta zegoen ordurako Aronen historiaren sarean, eta apenas egin ari izan zion aurre zaharrari. Argazkiren bat izango duzue behintzat, kibutzean, Kafka hemen egon izanaren arrastoren bat, ez dakit. Ez dakit garai hartako argazkirik gorde ote zuten, ziurrenik bai. Baina egin bazuten, 1946an galduko ziren guztiak, arabiarrek kibutzaren egoitza nagusia errezutenean. Ordurarteko artxiboia osoa galdu zen. Kafkak bestalde, ez zuen bere benetako deiturekin bidaiatu, imagina dezakezunez. Eta garai hartatik konserbatzen diren paper apurretan, George Bendeman izenarekin agertzen da. Epaia ipuineko protagonistaren alegia. Zelako kasualitatea. Ezin da kasualitatea izan, eta paper horiek erakutsi dizazkizuket nahi izan ez gero. Ez da beharrezkoa izango, Aaron, ez da beharrezkoa izango. Hala ere, Israeletik alde egin aurretik, Ernstek agiri hoiei begirada bizkor bat ematen usteko eskatu zion Aaroni. Eta bertan, George Bendemanen izena ikusi zuela esan zidan, naiz eta haren ondoan ageri ziren jaiotza data eta lekua ez izan Kafkaren berak. Nola hiltzen gizon hura? Galdetu zion Ernstek zaharrari. Kafka diozu? Ez dakit. Egun batean, herri eskolatik bueltan, hilda aurkitu zuletela esan zidaten, besterik gabe. Bihotzeko bat edo, auskalo. Sagardian eman genion lurra, nik erakutsi nien lekuan. Bazekiten hemendik ibili izela nirekin eta kasu egin zidaten. Hortxe dago, Sagarrondo horren azpian. Aaronek arbola zar bat seinalatu zuen, eta Ernstek, bertaratzean, marka ahul batzuk sumatu ala izan zituen enborraren azalean, alfabeto latindarreko FK letrak osa zitzaketenak. Nik neuk grabatu nituen bertan, gehitu zuen kibutznik zaharrak. Baina hori egia balitz, esan zion Ernstek, bomba bat izango litzateke? Kafkari buruz dakiguna guzti irauliko luke albisteak? Bai, hala da. Eta agian horregatik jardun naiz urteotan guztiotan, nekazari lanak uzten zizkidan tarteetan, Kafkaren inguruan argitaratzen zena irakurtzen. Baina edonola ere, ez dut uste niri zegokidanik sekretu argitzea. Azken batean, Kafkaren ondarreko konfidentea izan nintzen. Lastima da, gehitu zuen Ernstek. Literatura alde batera usteko asmoz etorri zenez, idazkirik utzi ez izana, arrastoren bat sikiera. Bueno, hala izango zen hasieran, seguru nago horretaz, Aaronen arrapostua. Isiltasun osoaren bile etorri baitzen, behin eta berriz errepikatu zidan bezala. Baina ez zuen guztiz erdietxi helburua. Idazketaren arra indartsuagoa zen nonbait.
Ez zidan ez ere ipatu hil baino egun batzuk lehenago arte. Unea hurbil zegoela igarriko zuen agian. Kontua da bere gauzen artean zeuden paper guztiak erretzeko agindu zidala, hiltzen bazen. Ziur baitzegoen, ez nuena inolaz ere alakorik egingo. Kafkaren testu argitaragabeak dauzkazula esan nahi dezu? Ez dira asko. 3 kuaderno eta hainbat orrialde solte. Gehienak, datei kasu eginez gero, 1935 ostean idatziak. Gauza laburrak. Pentsamenduak, ipuin txikiak, elkarrizketa batzuk. Kibutzeko bizitzari buruz gutxi batzuk. Fabulen antzekoak gehiago. Eta marrazkitxo batzuk folioen ertzetan. Hainbestetan irakurri ditut ezen, ia neureak direla, sinetsita bainago. Baina orduan elitzateke zalantzarik egongo, estanda egin zuen Ernstek gero eta astoratuago. Kafkaren letra bera bada, akabo arazoak, historio guztia baieztatuko luke halako froga batek. Ez da horren erraza ordea, erantzun zion Aaronek. Jakin behar duzu, urte hauetan guztietan zehar, noizan behin eta proba moduan, prosa hoien laginak bidali izan dizkiedala adituei, batez ere Israelgo unibertsitatetako zenbait irakasleri, anonimotasunetik noski, eta guztiek iruzurra direla erantzun didatela, utxik egin gabe. Ez tarritzekoa, hebreeraz idatzita daude guztiak, eta ez dago Kafkaren testu kanonikoekin grafologikoki konparatzerik, beraz. Horregatik suertatu zatzaizkit providentziala, Ernst. Denbora gutxi geratzen zait bizien artean eta aspaldi erabaki nuen enintzela ni izango munduari egia jakin araziko ziona. Baina zuk agian lortu ahal izango duzu. Eta uste dut badakidala zein izan daiteken modua. Alemanera itzuli beharko zenituzke testuak, hau da, beren jatorrizko hizkuntzara, egilearen idazkera ahalik eta hobekien imitatuz. Elitzaizuke zaila izan behar, Kafkaren hebreerak ezinbestela izan bere ama hizkuntzaren arrasto desente gordetzen dituelako. Eta behin itzulpena eginda, 30ko eta 40ko hamarreilditako papera eta idatz materialak erabiliz, testu horiek transkribatzea, Kafkaren letra zehatz-mehatz imitatuz. Horretarako ziurrenik, faltsifikatzaile on baten parte hartzea beharko litzateke. Baina dirua litzateke arazo izango, helburua lortuz gero. Gehitu zuen irribarre erdi batekin. Ernstek ezin zuen sinistu. Faltsifikazio bat? Faltsifikazio bat benetakoak omen diren testu batzuen egia frogatzeko? Egiaren bideak bihurriak dira maiz. Ernst guztiz nastuta erretiratu zen bere lolekura, eta biharamunean, aireportura hegaldia hartzera joan baino lehen, Aaronek testu guztiak entregatu zizkion, oraindik ere impresionatu xamar jarraitzen zuen Ernsti. Bien arteko despedida, esan zidan, laburra izan zen, handi gutxira atzera elkartzeko aukera, eskura izan balute bezala. Ernstek kura guztia saldu zidanean, urte bete geroago, Toledoko taberna zulo hartan, Rosendo entzuten eta gintonikak bata bestearen ondotik edaten ari ginelarik, barre egin nuen. Historio guztia ergelkeria besterik etzela esan nion. Gutxienez, eta ongi pentsatzen jarrita, burua galdutako agure baten asmakizune. Okerrenean, ordea, iruzur galanta, kontuz ibili beharreko afera labainkorra. Berea bezalako karrera akademiko bat haizea hartzera bidali zezakena. Agureak berak esandakoaz ohartarazi nion. Hainbestetan irakurri zituela testuak ezen ia bereak zirela sinetsita baitzegoen. Niretzat argi baino garbiago zegoen. Harekin harremanetan jarraitzen bazuen, hobe zuela guztiz etetea. Aholku horri men egitea ezinezkoa izango zitzaiola erantzun zidan Ernestek ordea. Aaron hilabete batzuk lehenago hiltzela, minbiziaz. Eta jakina, kontu zibiliko zela Kafkaren ustezko prosaiekin.
idazlearen inguruko bibliografia aztertzen ari zela pista berrien bila, eta ez zuela burugabeki jokatzeko asmorik batere. Nola edo hala, egun haietako adiskidetasunaren lehenengo urratsei eutsi genien Ernstek eta biok, eta ondorengo urteetan tarteka jaso nituen haren berriak, emailez edo maizago posta eskutitza arrunten bitartez. Gero eta kezkagarriagoak iruditzen zitzaizkidan. Lehenengoetan, Aaronek Kafkaren bizitza ez ezagunaz eskaini zizkion xehetasunak berresteko bere ikerketa ez aritu zitzaidan. Karta hoiei esker berreraiki ahal izan dut, nolabaiteko fideltasunez, sagardiko elkarrizketa hura. Kafkaren beraren lan osoen irakurketa eta kritika ordea, gero eta leku handiagoa joan zen hartzen hurrengoetan. Une batetik aurrera, testuen itzulpenak planteatzen zizkion arazoez hasi zitzaidan mintzatzen, batipat. Hasieran olgetan bezala aipatzen zuen kontua, saiakera haiek denbora pasa soil gisa egingo balitu bezala, baina ni gero eta kezkatuago nengoen, eta testu horiek obsesio bihurtzeko arriskua zohartarazi nuen behin eta berriro. Alferrik. Kafkaren testuak alemanera itzultzeko bere lehenengo saiakerek porroten amaitu zuten. Aaronek egin bezala, espezialistei lagin batzuk bidali zizkien, baina inork ez zuen sinisten, froga materialik ezean, ero hark igortzen zizkienak, Kafkaren pasarte ineditoak izan zitezkenik. Arazoa, aitortu zidan azkenean, Kafka kanonikoenaren idazkeran oinarritzean izan bide zen. 1912ko Epifaniaren ondorengo materialean alegia, itxuraldaketa, prozesua, gaztelua. Logikoena horrek zirudien printzipioz. Testu horiek ondoren idatze omen zituen ez gero. Baina agian lehenagoko testuetan zegoen gakoa, esan zidan halako batean. Kontemplazioa bilduma zaharragoan agertu ziren lehenengo estampa primitiboago haietan hain zuzen. Kafkaren estiloa eraikitze bidean zegoen bertan, egile gehienen ustez, eta horregatik dira ez ezagunagoak orduko ipuin eta pasarteak. Max Brodek gainera, ez zuen eskurik hartu haietan, ez zituen aldatu edo zuzendu, 1924 ondoren argitaratu zituenetan bezala. Beraz, zergatik ez haietara jo, galdetzen zion bere buruari Ernstek, eskuartean zituen testuak idatzi gabe egondako denbora tarte luze baten ondorengo saiakerak zirela kontutan hartuta? Eta are gehiago, berriki ikasitako hizkuntza batean idatzi bazituen hebreera zalegia. Erregresio estilistiko moduko bat etzen aukerarik absurduena, eta hipotesi horri lotu zitzaion. Urtea kostatu zitzaion Ernsti idazkera hartaz jabetzea, eta horretarako ipuinak, eskutitzak, egunerokoak eta are lan istripuen aseguru konpainiarako idatzitako testu burokratikoak irakurri behar izan zituen behin eta berriro. Kafkaren estilo primitiboa guztiz menderatu arte. Soilik une horretan ausartu zen Aaronek entregatutako testuen alemanerako itzulpen oso bat saiatzera. Ez bakarrik hori, emaitzak asetzen zuela erabaki zuenean, auskalo zein bidetatik, 30 eta 50 aldietako papera eta idaztresnak eskuratu, garai hartan ekialde hurbilean erabili izan zirenak bezalakoak alegia, eta bera hasi zen itzulitako testuak transkribatzen, Kafkaren letra zehazki imitatuz. Faksimilak eta are Kafkaren jatorrizko idazkun batzuk 11 aldiz maneiatu izanaren ohituraz, ez zuen faltsifikatzaile profesional baten premiarik izan, emaitza perfektua izan zedin. Hainbestetan irakurri ditut testuok, aitortzen zidan bere azkeneko eskutitzetako batean, ezen iaia neureak direla sinistuta bainago. Ernsti gauzak gero eta okerrago zijoazkion ordea. Karrera profesionala ia guztiz abandonaturik, indar guztiak bere obsesioa lantzera bideratuta, gero eta deskonektatuago zegoen errealitatetik,
eta bere familiaren ekimenez denboraldi luzeak igarotzen hasi zen atxeden etxe direlako batzuetan. Zeinetatik alde egiten amaitzen baitzuen beti, Kafkaren itzulpena berrartzeko. Azkeneko eskutitzean, aipamen ugari agertzen hasi ziren beraren kontrako konspirazio baten inguruan. Kriptonazien azpikerie etengabez eta Kafkaren eskuiskribuak lapurtu nahi zizkion nazioarteko konjurazio batez. Jaso nuen azkeneko eskutitza, oso laburra, Ernsten arrebarena zen, eta Suitzako erakunde ospetsu batean ospitaleratu behar izan zutela informatzen zidan bertan. Medikuek isolamendu osoko tratamendu bat gomendatzen zutela. Luzaro joko zuela zirudien. Alemanetik jaso nuen azken aurreko paketean, Ernstek bidali zidan azkenekoan alegia, berak itzulitako eta transkibatutako trestu guztiak zetozen, txukun ordenatuta eta konspirazioaren detaileen ahasgarri zenbaitekin batera. Funtsean, paperen segurtasuna arriskularrian zegoela kontatzen zidan, eta nik jakingo nuela haiekin zeregin. Inguruko guztiek traizio egin ziotela, eta ni nintzela bere itxaropen bakarra. Hilabeteak izan ditut nire estudioko mailaren gainean, kartazaletik atera gabe. Ezin nion paketeari begiratu Ernsten zoritxarraz gogoratu gabe. Are gehiago, egunek eta asteek aurrera egin eta argi geratu zenean ez nuela albiste berririk jasoko Alemaniatik edo Suitzatik. Baina nuen paketea bertatik erretiratu, auskalo zergatik. Ernsten ganako nire nolabaiteko fideltasunaren lekuko gisa, agian. Egun batez, ordea, mailaren geografian zerar klip batzuen bila ari nintzela, nire eskuak paketearekin egin zuen topo eta ia ustekabean Ernsten itzulpenaren lehenengo horria atera nuen handik. Eschen izenburuko ipuin laburra, muskerrak, Kafkaren kaligrafia urduria, ondo nabarmentzen zela paper horiztatuaren gainean. Irakurri eta gogoz kontra edertasun estraño bat zeriola onartu behar izan nuen. Berehala sartu nuen atzera beste horri guztiekin, ordea. Baina aurreneko aldi horrez geroztik, paketera tarteka itzuli eta gainontzeko idatziak irakurtzen hasi naiz. Lehenengo aldietan oso begiratu bizkorrak ematen ezkien, oso noizean behinekoak, azalekoak eta iguine eskasik. Ezin bainuen guztiz burutik kendu paper horiek izan zirela nire adiskidearen galbidea, eldarnio absurdo baten azkeneko emaitza. Baina pixkana, kasi koarkabean, ipuin horiek guztiak joan naiz irakurtzen, denbora pasa gisa edo. Haietan gordetzen den ameskeriaren eta xalotasunaren arteko nahastea, liluragarria bezain ezinbestekoa egin zaidan arte. Bata bestearen ondotik irakurri ditut. Duna, Bigaixo, Hienen borroka, Sagardia. Ernsten transkripzioa, alemanera menderatzen dudan neurri apalean, perfektua begitatzen zait, eta egunak igaro ahala, gero eta hastia handiagoa eskaini diet prosa txikioi. Behin eta berriro lehitzen hasi naiz eta denborarekin nire irakurgaia bakarra bihurtu dira. Hainbestetan irentsi ditut, ezen ia neureak balira bezala begitantzen zaizkit. Eta puntu honetara llegatuta, munduak Kafkaren ipuin hauek ezagutu behar dituela arabeki dut, eta baita egia kontatzen hasi behar naizela ere. Orrialde xume hauek izango dira, asmo horren lehen biziko lekukoa, zuhurra oraindik. Ez nuke denborari galdu nahi, inguruan gauza bitxia gertatzen hasi zaizkidalako, eta nire egitasmoak oztopatzeko aleginak egiten ari direla antzematen dudalako. Lehengo egunean ez nuen nire egunerokoa topatu beti uzten dudan lekuan, idazmaiaren tiraderan, liburuen apalategian baizik, eta bestalde, lankideek eskaintzen zidaten tratua,
usu, atsegin eta beroa, nabarmen oztu da azken egunotan, gaizki disimulatutako mesfidantza batera iristeraino. Zirkulua nere inguruan isten ari dela susmatzen dut, gero eta tarte estuagoa daukadala. Eta adituak, temoso, alemanezko jatorrizko testuak onartzeran makurtzen ez direnez, bururatu zait, agian, euskarare itzuliz gainditu ahal izango dela testu bikaina hauen kontra altxatu den isiltasunezko murrua, literaturaren historiaren parte ezinbesteko bihur daitezen behingoz. Eta alaxe, denbora aurka dudalarik, nire kontrako azpilanaren seinaleak gero eta ageriagoak baitira, itzulpenaren langintza gogor eta aldi berean gozagarriari lotu natzaio gogotsu, literatura unibertsala bildumaren datorren emanaldian Frank Kafkaren Kibutzeko ipuinak argitaratu ahal izango diren itxaropenarekin. Euskararentzako ore txiki bat izango litzatekeen ikuste, egiaren distira bertatik zabaltzen hasiko balitz, behingoz.